Argiaren podcastak. Bueno, Joseba, haze baserria, ez? Bai, oso politzia Olabe deitzen dana, Bedaruko Olabe osoan eta Olabe deitzen dana. Bai. Olabe, aizeare bai, Hemen bai, Olabe, aize guztien kalmabe esaten dute, baina ez da egia. Ez alda egia. Ez dut ustenik. Bueno, oin berri zute eta alberge bezala. Paraje, arra, eukalipto pixka, baina, bueno, Eukalipto larrei, esaten duke, baina, bueno. Zozer. Egon harria, lurrari entzuten dion saioa. Egunon entzule, egon harrian gaituzue, beste behin, lurrari entzuten dion saioan. Gaurko honetan lurrari baina gehiago ardiei entzungo diogu. Eta ardiei ez dakit, baina ardi moztaiei bintza bai. Egunon Joseba, Egunon, Joseba Jart. Bai. Zu Joseba, jaiotzez Ingalaterrakoa. Bai. Ama Elorriokoa. Aita erdi Malta eta erdi Ingalaterrakoa. Oso ondo ikasitxe dako Eta zibari. orain, 2007 etorri zineten Elorriora. Eta orain ean gaude, ezta? Bai, bueno, Bedarun gaude, Bedaronan, bai, eako auzo baten, baina bai, esan duzun bezala nire nazte porrazten nazela, eta hori, gin tonic bat. Hone denak emate du, pelikula bat iteko baina, bueno, gaur ardimozte zitzengo dugu, nundi etorkizu ardimozteko ofizio edo afizio hau. Bai, galera ona, bueno, jaio nintzanean, Inglaterran, Cheltenhamen bizi ginean, eta nire haitxe zan hartzeia. 4 urtetan ibiltzen zen hartzai bezala, eta gero bihurtu zen nekazaritzaren irakaslea. Eta gero bera hasi zen mozten, beraien ikasli eta erakusteko, eta hortik, bueno, hartu nuen afizioa eta bera gazaia joten nintzen, artilia jasotzen eta ikusten zalan eitzen ziren, eta hortik pixkat. Gero ona etorri nintzenean, bere lekuko hartu notzen, eta tresnerie, eta hoxe. Beraz oain, erabat ardimozten. Bai, batez, bueno, gaur egun, autonomoa naz eta horretan dedikatzen naz. Bai. Eta ardimoztea ze garaietan izatea, edo urte sasoi guztian, edo nola joa? Hemen Euskal Herrin, azten gara martxoan azten gara, asteburuetan izaten da batez be guretzat ibiltzen garenontzak, eta ibiltzen gara batez be Gipuzkoa aldean. Eta aperian ere, Gipuzkoatik eta baina hartaldea handiak egiten, batez be asteburuetan, eta gero maiatzaren lehenengo egunetik abuztura arte, ibiltzen gara baserri batetik edozein hartaldea egiten, izanlik ez ardi batek daukonak, edo 100 edo 500 edo 1000. Bai, beraz, martxotikan irail arte opor gutxi. Ez ebez, maiatzatik abuztura arte egunero ibiltzen gara. Eta gero ja iraian eta urrian deskantzo pixkat, eta gero azaruan eta abenduan berriro azten gara neguko kanpainaz. Nahi izan ez gero urte osoan zehar ibili zinken mozten, kanpora pres basauz mugitzeko edo beste lekuetara juteko, baina nik erabaki nuen hemen inguruan egitea zetik eltsetik gertu. Zan dizu, baserriz baserri jute zetela, horrek izango du zerbait berezia ez, baserri guztietara jutea? Bai, hainbat figura eta topatzen dudanekin, bai, hainbat personaje eta oso ona da, zetik azkenien zabiz, lurrarekin lotuta dauen jenteekin egoten, eta hori politxe da. Ez dakit, zozer haman komunien edo badaukule, gu gabiz zerbitzu bat emoten pastoriei, eta bai, alik eta zerbitzurik profesionalagoa emoten dutxeu, eta hori da. Baina, bueno, oso politxe da. Gero topatzen dozuz batzuekin, eta igual 5 ardi daukienak edo 10 ardi, eta da, juten zainien da, lehenengo aldiz urtien ikutu dizen ardiak. Horrek zesan nahi du? Ardi nerviosoak izaten dira, normalean ez dira onak zain dut edo, zetik apatxak adibidez, juten zara, ia artilia emozten, baina tokatzen jatzu dana egiten, apatxak egiten. Zerri apatxak edo, ez nik izakitlako, Bai, apatxak oinak eta moztu, eta atzazkalak eta hori dana, gero desparazitau, edo lagundu, bildotxakin, eta edo
esplikau gauzak, eta bai. Artzai bakoitzak bere maniak edukitzen ditu iekortean, bere gustok, edo... Bai, arrazan arabera aldatu eitzen da, ez? Batez be buru baltzekin adibidez izten duen mototza edo moinua edo, hori sakratua da leku batzuetan, arrazolatik eta atxondotik eta hortik adibidez Durangaldean eta beste hainbat lekutan be. Eta batzuk eskatzen dutxue, hemen oso masaietan oso ondo garbitu eta abar, adarrena aldien eta hortik, ipurdizek holan poliziek ondo izela, baina guk batez be erabiltzen dugu metodo bat, Bowen metodoa deitzen dana, Zelanda Berrikoa dela, han sortuten nun ardiek solte eskilaten dira, ez du hankak lotzen, eta artilie pieza baten urteten da. Ardia eroso egoten da, moztaila ere, eta artilie pieza baten beren aprobetxamentorako, osake ondo izaten da, bai. Eta naturalki berez, ardiai, zeatik mozte zaio, edo ze behar du mozteko? Bai, ardia die animali bat geuk pertsonak domestika hauen ditugunak, ez. Ekenien gertuen daukagun jatorrizko ardiek gaur egun izango zen muflon bat, Pertsia, Iran, Siria, Irak, hortik, Turkia ere, honino topatzen dira solakuk, baina orduen domestika hauen zituen ardik euren artilerako, aprobetxatzeko artilia, ezta? Eta gaur egun hemen Euskal Herrian ardiak dauzkau batez be esnerako. Eta artilie zein bildotxa eta hori bihurtu diez bigarren produktuak bezala, ezta? Eta pixkat zentzu horretan. Etxeko dutako animalia da azken orduan ardia, eta moztuko ez gainio, zer pasako zitzaion, edo? Ez genuke artilie kentzen, ardie oin edo gero hau hilen gozan. Zatik, guk ez du ikusten, baina berua azten danien udaberrian eta udan, horregatik eskilatzen dugu batzuzpe udaberrian eta udan, zatik euliak etortzen die, sartu eitzen die artilien barrun, oso leku bestuta eta erosoa da eurentzako, eta artilien artien kabi bat bezala eitzen du, izten du zarrautzak, eta gusanuk jaiotzen dianean, zozer janen bidue. Eta jaten du ardile barrutikan. Orduan oso gogorra da, zuk kanpotik ez duzu igertzen, ez duzu nabarmentzen ardie, osea, etxuraz normala dirudi ardi, baina barrutik gangrena eta dana janda eta usteluta eta egun batetik bestera jauzilik eta hil. Euliek ez badauz, adibidez, Norvegian, Skandinavian, olako leku hotzetan eta ez dauz hainbeste problemak horregaz, baina bebai egongo zirien problema, osea, ez baduzu mozten, artilie beti dabil azten. Orduan, gero eta luzeagoa izango zen. Eta gero, estali eitzen ditu begiak, ardiak ez da ikusten, agian itxasbazterretik edo jauzilikela, edo zulo batera, edo gaur egun otxoak eta badauzela, eta edo zena, predadoriak edo etorri halko diez, eta ardizean akabo. Azkenien, gure animali domestikatutua da, beraz guk daukagu ardura horrek zaintzeko. Ez badu ardiek mozten, artilie mozten, ardiak ez duz mozten, zaiatu behintzat, ez baduguz artilie mozten, hilengo zirien ardiak. Etxeko tuan ez, orduan, beharrezko euren ongi izaterako, bai. Eta Euskal Herrian, arraza ezberdinetako gitxu gara bera, okerrez bat nau, 6-7 bat arraza daudela, latxa mutur gorri mutur baltza, karrantzana mutur gorri mutur baltza, sasi ardi, hemen dauzkaunak, gero raza, Nafarroko raza Navarra eta Basko Bearnez. Orduan, 7 bat. Beraien artean bado berezitasunik edo? Bai, latxa, karrantzana, sasiardik, antzekua die, artilen ezaguarriak antzekua dila, oso luze, nahiko sendo ere, artile bera. Raza Navarra ja okelerako gehiago eta raza Navarra artile kiskurragoa da eta motzagoa eta hoi beste kalidade badauko. Latxa baina hobiagoa da esango nuke, baina
bai, tamalez gaur egun ez deko irten bide askorik. Hor, tamalez esatezu, baina lehen aipatu diazu adibidez, ardien lehen balore gehiena zeukena ilea zala. Bai, Artilea zala balioa zeukena. Eta hemen Euskal Herrian ere, artzainak eskilaterakoan saldu etxe behazean euren artile eta diru horregaz, Iruñan pisu bat erosteko aukera izaten zetxon. Gaur egun, pastoriek ordaindu behar du artile kentzearen. Osea, ordaindu behar du geuri mozteko, eta gero aparte ordaindu behar du artile kentzearen. Aprobetxatze ez da material bada gaur egun. Bai, hondakin bezala konsideratzen da. Bai, Eta berez, badauke bere irten bidea edo eduki beharko bai, dute. bai, artile bere garaian izan zen munduko motorra. Persia, Erresuma Batuak, Espainian ere oso garrantzitsua zen artilea, eta baina gaur egun ez dauko irten bide askorik. Bai. Hemen, beste herrietan bai, batez be Australian, Zelanda Berrian, Erresuma Batuetan adibidez, oraindik beraiek badaukie industria bat, artilezko industria bat, eta gauza asko egiten die artilekin. Australian izaten da, merina, arraza izaten da nagusian, eta horrek oso artile fina da. Hemen Euskal Herrian dauzkagu batez be, latxa, eta latxa da oso latza, hortik datorri zena. Azkenien azalaen kontra joteko arroparako ez dauko kalidade haundirik edo ezaugarririk onenak. Baina beste hainbat gauzetarako, adibidez moketak egiteko edo koltsoietan sartzeko edo isolamenduarako edo hainbat gauzak eginlik ez artilegaz, eta latxa artilea zentzu horretan oso balioa handia du. Bai. Eta badaudela jente prest, ezautu genuen adibidez Inglaterran, jentea prest gure artilea erosteko. Baina hori dana martxan ipintzeko inbertsio bat eskatzen dago instituzioen gandik, eta apustu seriozua da. Bai. Artileak balio izeukanen, ardi mozteak bai, beste balioa dugozun. Eta nola, garai hortan bai, nola mozezan edo diferentzia bat zeon? Ez asko, azken finean da artilea kentzea eta lehen guraizea adibidez eitzen zuen. Eta gaur egun ere, oraindik ere, olako tresneriaz erabiltzen da, gero artilea kentzeko ez da. Eta munduen zehar, honegaz ibiltzen dira. Guk ordez, gaur egun, elektrikozko makinak erabiltzen ditu, eta horrazi bat eta kutsia baduko, eta holan horraziak artilea altzabitzen du, eta gero labana moztu betzen du. Hainbat urtetan, ez dakit, 6.000 edo azkenengo 10.000 urtetan, honakoak erabiltzen zituen, artilea kentzeko. Da, ogibide zarraneteko, da ogibide oso zarra. Inkluso, aipatuta dau, ogibide bezala, Biblian ere, pentsa, hainbat, oindela 4.000 urte, edo 5.000 urte, holan agertzen zen, aipatuta dau. Hemen ikuiluetan iten dezute, Ingalaterran, lehen esan diazu adibidez, egurran gainen edo iteala. Bai, hemen, ikuiluetan ere egiten da, Zelanda Berrian, Australian eta hain hartalde handiak dituelez, badaudela eskiladeruak edo bereziki, pabelloiak bereziki egin eskilateko. Eta dana dago ondo diseinata, zelan sartzen dian ardia, zelan urteten dian, eta zelan jasotzen den artile, nun prentsatu, nun klasifikatu, zailkatu, nola bildu hori artile. Han adibidez, dana egurrezkoan eta oso garbi. Eta eskilaterakoan adibidez, eskiladoreak ezin du zapaldu artilie bez. Zapaltzen baduzu artilie, zikinkeriak eta nastau itzen da. Gu Inglaterran txikia nintzenean, oindela 30 bat urte, ibiltzen nintzenean artilie batzen, ezin genuen fardozokiaz nastau. Osea, zaku baten sartzen zen artilie eta gero ari berezi bat lotu egiten du zakuk, baina horrek erabili ezkero fardozokia, gero horren ariak eta nastau egiten dira artilegaz, eta
eta sortu etxen da materia externa, eta hori kentzen dutzo balio artilleriari. Bai. Eta eskilaterakoan adibidez, Zelanda berrian ibiltzen bagea eskileten edo Australian eta naiz eta metxa txiki bat eukin baltza, eskiladoriek dauki behartuta daude esateko black wool. Eskilaten zabiz eta ikusten duzu metxa eta black wool esaten duzu. Eta artiliek kentzen daben zailkatu eitzen diana, kendu eitzen dabe, baztertu eitzen dabe beste alde batera, ez naztateko artiliaz. Oso zainduta dau eta oso babestute. Eta hemen hartzaileak ordainin behar, artilioi kentzeko. Hemen hori da. Nik esango nuke munduko herririk bakarrena garela, nun hartzainek ordaindu behar dute artile kentzearren. Pentsatzeko emoten dago. Bai. Bueno, eta munduan, zertarako gehiago erabiltzen da artilea, edo zer ere egiten dute artilea horrekin? Danetarek ikusi dugu, adibidez, lehen aipatu dugunez, koltsoiak, isolamendua, moketak, batez be, eta horrelako erabilpenerako. Gero, aparte, hainbat daude, ezagutzen dut enpresa bat Inglaterran Solid Wool deitzen dana, eta erabiltzen du altzaireak eta itxeko maizak, aulkiak eta hori dana hartzen du artilien, naztau itzen du biorresina bataz eta molde baten sartzen du, eta haitzen diez maizek, zurtaulak, killak, labanentzako manguak, gero ardien, zuhaitzen protektorak adibidez, artilezkoak izaten dira, hori oso berezia eta oso interesgarria iruditzen zata. Hasta hilkutxak ikusitza dauzkaule artilezkoak. Zure hilkutxa, nahiko zenuke artilez? Hori nahiko ez dut erabakiko. Bueno, eta horretaz gain, oain gaur egun, badaude txapelketak ere, eta zuek sortu duzute, euskal selekzio bat, ardi moztaien euskal selekzio bat. Apiska kontatu duzu? Bai, 3 urtean behin ospatu ditzen da munduko txapelketa. Azkenien hau da lehen aipatu duen bezala, ez? Ogibide oso zarra, baina bere alde lehakorra ere badu. Eta gaur egun munduko rekorrak, lehiaketak, urtero egoten dienak, eta bar. Batez be, horren olimpiadak edo munduko kopa edo bezalakoa da munduko txapelketa eitzen dana 3 urtean behin. Eta juten da aldatzen ego hemisferioan, igo hemisferioan. Eta aurrekoa izan zen Eskozian, eta hurrengoa izango da Zelanda berrian. Eta Eskozian egon zanien, ni ara jun nintzen munduko kontseiluen gana eta prestatuta neukan aurkezpen bat ingelesez, nun aipatzen nien, zelan gu ere nazio bat garela, eta gure ardia, gure hartzaintza, eta abar daukagula, eta hau da international, ez da interstate, intercountry edo interrepublic txapelketa, eta gu ere parte hartu alizatea aukera eskatzu nun. Eta kurioso izan zen bideazetik guk komentau genuen horren helburua edo desioa, ez? Gure Espainiako lagunei eta azkenien kuadria bagara, eta guk laguntzen dutxeu, eta nik lagundu notzen munduko kontseiluan hau da esaterako gure FIFA, ez? Eurei laguntzen notzen ulertzen ze dana da anglofonoa. Eta inglesez eitzen dutelez, laguntzen notzen ulertzen ze Espainia da munduko kontseiluko kidea. Eta komentau genuen, ze gu Euskal Herria bezala desio daukeule juteko ordezkatzeko gure herria, eta bezala ikusten zeben, eta venga, aurrera. Eta sartu nun mozioa munduko kontseiluan, Espainiaren izenien Euskal Herria izateko herri berri bat holan mundu mailan, eta aho batez onartu zuten. Eukineban, Espainiako ordezkaria albuan, laguna Jaime eukineban, eta gero beste aldean eukinean frantsesak. Eta ni erdian. Metaforo ona da. Baina, eta egia, ez? Eta gero dana trajedunak eta holan, eta oso serizuak, eta joan nintzen, nire alkondarik bereziena, eta hori bakarra daukotena. En plan, Euskal Herria hemen gaudela, eta gu ere nahi dugu parte hartu, ez? Batzuk negarrez emaitzu zen. Oso unkigarria izan zen aurkezpena, zatik azkenien rebendikatzen zabiz, defendatzen zabiz zure nortasuna, zure herria, eta horren alde apustua eitzen, ez? Eta ez dakizu zelan urtengo dan.
lortu genuen ofizialtasuna zen bombazo bat guretzat, bai. Bai, ofizialtasun horrekin, Euskal Selekzioak hautagaia beharko ditu. Hoi Eta da. horretarako Euskal Herriko txapelketa, ezta? Claro, hori da, orduen daukau alde batetik daukau zirkuito bat, nun jongo gara Frantzira eta Galesera, lehatzen, hautatuak lehatuko die, nortzuk izango dian, egongo die ekipuan Euskal Herriko selekzioan egongo die 2 moztaile makinaz, beste 2 guraizeaz, eta gero beste 2 artilelari edo artile kudeatzen dienak, ez? Hori dira txapelketako modalidadea. Bai, hori da, 3 modalidade horrek dira, eta horrek sortuko dira, hautatuak izango dira Euskal Herriko selekzioa, eta gero talde burua, jongo naz, edo aurkeztu jongo naz nire burua joteko, gero entrenatzailea eta aipailea eta bar. Orduen, hori dana hautatzeko eta ondo egiteko, Gabi antolatzen txapelketa Abadiñon izango da, aurten iraiaren 27an. Eta gitxiko gara bera 700, 800 bat bildotx eskilauko die egun hartan. Eta jentia etorriko die danetik, Irlanda, Eskozia, Alemania, Holanda, Espainia, Frantzitik, eta gero eukingo dugu Euskal Herriko finala, nazioarteko finala, guraizko finala, eta danetarik pizkat. Abadiño behintzat, bentaja eguko duzu, ez? Arrilatxeak egin mozteko. Hauek, kanpokuek eta makina batzu dira, eta naiz eta Euskal Ardi izan edo Zelanda Berriko ardia izan, eurek oso ondo eskilaten du, oso arin eta garbi, eskilauko diez ardiak 40 segundutan eta bakotzak moztuko dira. Bueno, eta gaina Euskal Selekzioa bakarra da, selekzio bakarra, 7 lurraldeak parte hartuko dutena, ezta? Guk ulertzen dugulez, gu garela bakarrak, Euskal Herriaren izenien, 7 lurraldeen, 7 herrialdeen izenien ditun kirola edo selekzio bat. Bai, gu azken finean Euskal Herriko selekzio bat hautatuko da. Eta badauzela beste hainbat herri kirol eta abarrekoak, baina gehienak izaten dira edo euskadikoak edo horrelakoak, ez? Baina guk, kasu honetan, 7 herrialdea ordezkatzen dugu. Badauz eskiladore oso onak Ipar Euskal Herrian, Nafarroan, baita Bizkaian, Gipuzkoan dauz 2 gaur egun, Araban bat edo azten, baina, batez be Nafarroan eta Ipar Euskal Herrian aukera asko daude, oso trebea dira horrek, eta lagun bat dugu esaten du, kirolari izateko naparra izan bidala. Gipuzkoakuek eta bertzotarako bakarrik bali du. Bueno, eta ikusteko aukera eguko nuke edo? Bai, aforu ez dakit zenbatekoa da, baina gitxu gara bera 700 pertsonako probalekua daukeu Abadiñon erabaitzeko, eta hainbat instituzio eta barrekoak prest dauz laguntzeko, eta fase horretan gabiz, babes lehenbile eta gaztuek, eta eszenatoki berezi bat sortu behar dugu, egongo da soka bat, egun osoko gauzi izango da, 8:00-etatik 8:00 arte. ETB egongo dira grabatzen, eta danetek, bai. Espero dugu argia izatea. Eta txapelketa baino lehen, oain entrenamendu txiki bat ditea usartzea? Ointxe gabiz hasi gara oia kanpaina, aurtengo kanpaina, orduan guk espero abuzturako nahiko berotuta egotia eta bai. Nahiko ardi moztuta, ja. Bai, nahiko txo, bai. Ingo dugu proba txiki bat? Nahi guazen ikusten ardiak dauzen hortik. Oso ondo. Undikan? Bai, hemendik, zuzenien. Joseba, esan dugu entrenamentu txiki bat ingo deula, eta zein da helburua edo ondo lain behar dugu? Hemen badazkau, ardi batzuk badazkau handik goitik badabiz batzuk, eta daukeu border collie txakur bat, ez toztenak kasurik eitzen, baina uste du bera badakiela zeren bidaben. Idea izango zanona ekartia ardiak, eta gero abere atrapaten badugun baten bat, hori eskilauko dugu, eta... Hemen agona izai. Bai, hori da, eta txakurra bai zai deitzen da. Horregatik deitzen da, hartzaitik, zai eta zaintzeko. Nire zai. Zai gabiz eta... Aue! Aue! Segi! Aue! Karri!
Karri! Ingles ez bai? Bai, onino txinatarrez ez dutzat erakutzi, baina... badaki, badatoz. Come by! Sai, come by! Geldi! Hey! Come by! Segi! Come by! Lie down! Geldi! Zai, daldi. Hauek oin libre. Jungo dira. Hau erungo du gora. Urte bete dauko. Aginetan ikusten da. Bustana ere. Baina, bueno. Erungo du gora eta moztuko dugu. Mendigen? Bai, albo da. Holan. Iepa. Vale. Vale, Joan, utipik mai. Xe. Normalien egitura bat eukitzen dugu. Egurrezko plataforma eta motorra eskegitxe eta hori. Baina azken finean hau da komodua. Vale. Bueno, motel. Launtza garezo? Zebez. Orduan, azten geha tripagaz. Orduan. Eta nahiak engo duna, nahiak kenduko duzu artili ezta? Orduan, tripako artilie, baztertu egiten da, berez hori beste saku batera doia da. Zikinena dalako? Bai, hori da. Eta gero, hemen inguruan, hau zikin ere, badao. Hola, burrukan ibiltzen da nire. Pentsauko da, jode, ointxe mozten nazua. Buro gazten egualdion dago, hasi que... Bai. Argiazko aldizkariako guapo jarri barrauken. Hori. Lehen galdetu duzu ia pastoriek eta zoze bereziki eskatzen du, Adibidez, bustana baldin bauki, batzuk eskatzen du hemen punta bat izti, Tipo Rei Leon bezala. Oin mototxa ez dauko, baina eukingo baluke, moztu ditzen da. Unaik urte bete bali moke, Bai. aurreneko kortea izango luke? Bai. Arna bai. Okay. Yeah. Hau ikasita, hola mateu, Vale.
Elegante. Dana pieza baten. Moketa jarra, Etzan da loiteko ere, Ergizok, Ondo. harrik ez zuko moztuta. Ari honi, Matien ipiniko txago izena. Bueno, Matxin kaska motxa, Bueno, Matien, Bueno, Matxin. mendik. Bakizu bidieta, hala. Fresko. Bueno, bai, Joseba, eskerrik asko. Zuei. Zuri, Bai. erakutsi duzu guztiagatikan. Bai. Eta Egonarriako saioetan beti izate dugu, aurreko bisitariak urrengo antzako pari bat emateko aukera. Ide ona. Azkeneko saioan garaian egon ginen, garain. Eta eman zizkigun bere amonan marrubiak, bere amonak landatzen zituenak, eta hau zutzako. Jo, ederto, eskerrik asko. Eta zuri bai, zerbait eskateko ize bueltan. Bai, hemen justo daukot gure eskilateko kamiseta bat, gure taldeko kamiseta. Hemen aurrien jauzten dugu moztaileak, inglesez gero Basque Shipshers, atzian bere ikusten da ustote pizkatu betutxua. Hemen daukagu ardilatxa, buru baltza, monuaz, mototxa dune. Honi boztu gabe. Hori moztu gabe, hori sakratu be. Earki, zure baimenakin Ondo. gordekoet. Bai, oso ondo. Eta eskerrik asko. Bai, Eta ederti. zuri entzule, argia.eus eta bizibaratzea.eusean egiko duzu, entzun gai, eta bakize, eskerrik asko. Animo danagaz eta gora argia.